denon eta mila esker etortzeagatik beste urte batez atera gara kalera HTaren aurka egiteko. Aurten nabarmendu nahi izan dugun gaia izan da urtarrila bukaeran emandako prentsaurrekoan esan bezala hiru langileren testigantzen bidez ezagutu dugun langile askoren egoera latza Nafarroan bat egiten duena aurretik ezagutzen ziren beste tokietako egoerekin. Horrez gain salatu nahi ditugu ere baldintza horietan Euskal Herrian orain arte egon diren 12 hildakoak eta ni gehitu nahi diogu ere atzo bertan Olkotzen gertatutako lan-istripua. Orduan, honekin lotuta salatu nahi dugu beste behin ere HTA Euskal Herrian inoiz inposatu den azpiegiturarik alferrikako eta suntsitzaileena bezala, hau da elefante txuririk handiena bezala, eta eskatu nahi dugu, erakutsi nahi dugu nola saltzen diguten progresoaren ideia honen atzean izkutatzen den errealitate gordina, eta horregatik eskatu nahi dugu HTA gelditzea eta beste jendarte eredu baterantzko norabidea hartzea. Langilei zuzenean eragiten dien kalteaz gain, gainontzeko herritar eta langileongan ere kaltea eragiten duelako, bere ganatzen duen dirutzarekin beste sektoreetan, beharrezkoak diren sektoreetan eragiten diren murrizketak eta direlako, eta mundu mailako desorekan ere jendarte eredu honek eragiten duen kalteagatik. Si alguien desobedece, sufrirá su humillación. Y aunque el jefe me obligue, yo al túnel no voy. Yo no quiero morirme en un socavón. Yo no quiero morirme en un socavón. El túnel del AVE es de hormigón. Lo hemos abierto a pleno pulmón, y aunque el jefe me obligue, yo al túnel no voy. Yo no quiero morirme en un socavón. Yo no quiero morirme en un socavón. Somos como Atila, donde pasamos nosotros no pasa la vida. Al fondo del socavón, sus vidas no valen nada. Lurra defendatzea eta kapitalismoa gainditzea da gizadiarentzat etorkizun duina eta bidezkoa ziurtatzeko berme bakarra. Geldi dezagun HTA, geldi dezagun hondamendia, geldi dezagun kapitalismoa.